Egunon, muchas gracias por la oportunidad de Egunon, eskerrik asko. Complementar en este caso osatu egingo aukera ematen mandidazuelako Lasagabaster doktorearen hitzak osatzeko gai juridikoei buruz alegia. Algunas veces zenbaitetan gai juridikoak hartzen dira tresna gisa politikaren mesedetan dagoen tresna gisa, baina alderantziz izan beharko luke politikak egon beharko luke zuzenbidearen mende, bestera itzuliko ginateke gainituta dauden zibilizazioaren aro jakin batzuetara. Juristak zaretenok ez duzu ezagutuko egile hau, baina juristontzat erreferente Hans Kelsen, konstituzionalismoaren aita Hans Kelsen zen, liburu oso txiki bat idatzi zuen, eta izena zuen zuzenbidearen bitarteko bakearen bilaketa. Batzuek pentsatu zuten, zoritxarrez, gero errealitateak arrazoia eman zien, zuzenbidea etzen nahikoa izan, hainbat odolustea gelditzeko gizadiaren historia. Baina, esaten zituen gauza batzuk, eta horietako batzen, une jakin batean, helburu hori bete zitekela, hau da, zuzenbidea izan daitekela, tresna bat bak bakea bilatzeko. Horretarako ez da legealdetik gauza arranditzurik egin behar. Amargarren artikula irakurri besterik ez dago konstituzioan edozein jurista, edozein epaile gai izateko nola baita ordenamendu juridikoa errekonbertitu eta giza eskubideen errespetuaren arlora eramateko. Eta edozein juristari ere gogoratu beharko litzaioke autore edo egile zoragarri baten lana batzuek oso friboloki erabiltzen duten Montesquieu zari naiz legeen espiritua zaregia. Legeak ez dira bakarrik letrak espiritua ere badute eta interpretatu egin behar dira espiritu horren arabera eta testu inguru horretan. Baina espainiarrak oso emanak gara Machadok esaten zuen bezala, beti gaitzetsi egiten dugu ezagutzen ez dugun hori. Eta izan daitezke atzerriko eragina, noski, izan daiteke esate baterako jurista bitxi batzuk badaude, guk ez dugu zertan haien esanak jarraitu. Bueno, irakurri mesedez kode zibila, ez da ezer gertatzen edozein juristaren esku dago, kode zibilean ikusiko duzue, legeak interpretatu egin behar direla errealitate sozialak, sozialaren arabera, hau da aplikatu behar diren une horren arabera. Eta ez da oso analista zorrotza izan behar ulertzeko Euskadiko errealitate soziala une honetan guztiz bestelakoa dela iraganarekin konparatuz. Beraz, oso erraza da edozein juristak besterik gabe kode zibilaren atariko titulu hartuz gai izan daiteke interpretatzen tratzeko zuzenbidea errealitate sozial berri honen argitan. Eta interpretatu arau hori Lasagabaster doktorek aipatu duena, hau da, espetxe legeaz ari gara presoen eskubideaz. Espetxeko lege orokorrak 1979koak uste dut bere momentuan aurreratuenetako bat izan zela munduan. Eta aitortu beharra dago, uste dut hau izan zela lege bakarra 1978tik aurrera hau batez onartu zena parlamentuan. Etzen inorako diskrepantziarik egon, baina oso politiko jakintxu batek esatu zen bezala Romanosek legea egiten eta utzi niri gero araudiak egiten. Araudiak nolabait hasten dira nolabait printzipio horiek urtzen edo desegiten, baina hor mantentzen direnak eta baliozkoak direnak oraindik ere. Ematen du begibistakoa dela edo aitortzea une honetan esan den bezala presoek bakarrik beren batik bestera ibiltzeko bere almenaz gabetuta daudela. Ze orain dintzen dena zigor iraunkor errebisagarria oksimoron, badaz iraunkorra dena ez da inoiz errebisagarria, noski.
Pues, bueno, pues se abrieron fechas, se abrieron los permisos de fin de semana. Baimenak ireki ziren, aste bukaerako baimenak ireki ziren, aukerak eman ziren pixkanaka egoera berrira, askatasunera egokitzeko aukerak eskini ziren, eta hori dena eginda naturaltasunez. Eta ez da ezer txore gertatu, ez dira estatuaren zimentuak ondatu. Ze arrazionaltasunak beti laguntzen du espirituak lasaitzen, eta gauzak beste ikuspegi batekin ikusten. Eta nik labur bilduko nuke, ez dut denbora nekorik noski, eta ez dut ere espetxeko lege orokorrarekin zuek nekatu. Baina badago printzipio, ba, diskriminaziorik ezaren printzipioa. Diskriminaziorik ezak esan nahi du pertsona guztiek izan behar dutela tratamendu bera. Kenduta esate baterako, beren espetxe jokabideekin, ba, bueno, zigorrak izan badituzte, edo jokabidea larri edo arriskutsuak baldin badituzte gainerako presoentzat. Eta ikusten dugu, askotan esaten da, letra gehiegi erreparatu gabe, espetxe legeak ez du inoiz esaten beharrezkoa dela presoak urrun egotea. Saiatuko dira, presoak urbil egon daitezen eta arrazionaltasun osoa du horrek, hau da, bir sozializazio bat, bir gizarteratze bat, nortu nahi beda orduan bultzatu egin behar da. Eta bultzatzeko modu bakarra da, harremana sortzea kohesio talde horrekin, eta familia kohesio bat sortzea, eta harremana izan behar duena presoarekin. Beraz, batek, bueno, esan izan da, erabili egin dela, sakabanatzea elementu diskriminatzaile eta zigortzaile gisa. Beraz, hautsi egiten du espetxe legearen letra eta espiritua. Ezin du diskriminatzailea izan eta ezin du positiboa izan eta zigortzailea izan ere. Ez dute esan nahi, salbuespenezko kasu batean aukera hori ez dagoenik. Baina arau orokorra da diskriminazio horik ezaren printzipioa. Por otro lado, también hay que tener en cuenta bestalde kontuan eduki behar dira, beste faktore bat ez direnak ere gaitzesgarriak, hau da familien ikuspegia hurbiltasunari dagokionez, baita ere batetik bestera joateko beren senidea dagoen pertsonarengana joateko egin behar duen bideiari. Azken batean, uste dut arau hau errebisatu egin behar dela sakon. Eta ez dago guztietan harritu, baina bueno, ikusten dugu politikoak komila artean gogorari direla honi aurka egiten, zate baterako lesagabaster irakasak zenduen bezala edo parot kasuaren arabera nolabait iraindu egin dute larri ki giza eskubideen epaitegia. Ba, dibidez Madrilgo lehendakari oia eskubidea du kritikatzeko zuzenbidea zerbait badu, baina sententzia kritikatu egin du, baina berak ezin duena da esan duintasunik ez duela epaiak eta erridikulua parregarri gelditzea eta nazioarteko komunitatearen aurrean eta esa areto handiaren 17 epaien aurrean esan txoro batzuk direla eta espainiar jurista bateko komentzitu egitu gara, hau da, bat 17aren, 17aren aurka, hau da, burua jandiela, eta esan diela, ba, ebazpen hori, txorakari batzela horrek, haserrea sortzen du nazioarteko komunitate juridikoan, eta baita ere, 17 epaien artean, bueno, espainiar horiek, edo arrazionaltasuna galdu dute, eta inoiz ez dute izan, ze egia esan, ezin daiteke esan, besterik gabe, impuneki gauza horiek, eta arlo juridiko zorrotzean, ez ezin da impuneki esan, Estrasburgoko epai bat dela estatuaren eta epaimahaiaren arteko auzi bat, aizu, barkatu, baina zu oso libre zea sisteman sartzeko, nazioarteko sisteman sartzean, nazioarteko zigor auzitegian, nazio batuen erakundean, Europako batasunean, itun bat sinatu dezakezu torturaren aurkako, aurkan, baina irakurri zazuren da bizi, ez bazaizu ituna gustatzen eta ez baduzu bete nahi, orduan ezazu sinatu eta kanpoan gelditzen zara. Baina sinatuz gero,
sinatu gero batzu jakin behar duzu nazioarteko arau bat dagoela, eta gainera espainiar internazionalista ospetsuak sortu zituztenak, hau da, itunak bete egin behar direla, eta hitzarmenak bete egin behar direla, eta batez ere sinatzen badira, eta benetan harrigarria da Estrasburgoko epaimaiaren epaiek ez dituzte behartu egiten dituztela, lotu egiten dituztela ebazpenak onartu dituzten errealitate. Ez hori bakarrik, gainera urrats bat haratago joan behar dugu, eta San Jose Costa Ricako nazioarteko tribunalarekin bat eginez derrigorrez betearazi bete behar dira Estrasburgoko epaiak, eta hemen erabaki bat sortu da, espero dut ministro batzordeak, hau da, beraiek arduratzen dira epaia betetzeaz, espero dut zerbait izango dutela Espainiari buruz. Lehen epaia eman zenean, areto txikiak eman zenean, paro doktrinari buruz edo Inez del Riori buruzkoa, ebazpen horrek hitzez hitz esaten du, hori bere alakoan bete behar da, eta hori esaten du, alik eta eperik laburrenean, eta Espainiar gobernuak bete behar du. Bueno, Espainiako gobernuak zuen olimpikoki etzion jaramonik bat ere egin, eta orduan sortu zen areto handiaren ebazpena. Hau da, ez zegokiola espetxetik kanpo ateratzea, ja suarekin jolasten ari ziren. Ze aretoa handiari ez kasorik egitean, jurista ilustre batzuk esan zuten, egia esan interpretatu egin bertzela, legeria berria egin bertzela zigorren. Bueno, juristako oso trampatiak dira, eta inorren niri ez erakutsiko. Trampak egiten dira, iruzurrak egiten dira, baina ez dago ondo zuzenbidean trampak egitea ez da zuzena, ez da gizabidezkoa. Beraz, bete epaia esandako terminoetan. Eta bestela, ikuskizun benetan penagarria emango dugu nazioarteko komunitatearen aurrean. Eta ez dut uste iritzi oso aldekoa izango duenik, ez dut uste oso irudi ona lortu duenik Espainiako gobernuak, berriro esango dut, errealitate sozial berri bat dago, eta hola bukatuko dut, eta beraz, ezen interpretazio egiten denean arauari dagokionez, beti ere egin behar da erabaki hori atenperatu egin behar zaio gaur egun dagoen egoera berriari, eta nolabait bultzatu egin behar dira, sustatu egin behar dira tresna bat lortzeko baketze bidean. Eta hasieran esan dudan bezala, bakearen bilaketa zuzenbidearen bitartez, guk esan behar dugu, zuzenbidea ezin dela izan inoiz oztopo bat bakearentzat. Eskerrik asko.